Kaixo ikasleok, lagunok eta bizitariok, bakarrikan aurkezpen txiki bat egingo dugu, atal berri bat hasiko gara egiten, hau da akordeak, harmonia eta gerosako eskalak eta abar. Baina horregaz hasi baino lehen, metodologia edo gure ikasteko erak eta ikasteko motivazioa aztertuko dugu. Esan behar dugu gero eta hurbilago gauzela gure irikitzearen datatik, baina dena den beti bezala eta argita garbi dakagulez, hori ez dago gure esku, hori guztion eskutan datza. Orduan erantzunkizunez jokatzen badugu, berehala egongo gara elkarrekin. Gure burua aztertu inbarko genuke autokritikaz ikasteko ordutan. Baina honek ez du bakarrikan musikarako balio, zure ikasketa arruntetan bebai, edo lanbidean, edo edozein arlotan aplika dezakezu. Ze azken finean ikasteko enfoke hutsa da. Isaac Asimovek esan zuelez, askotan dogmak oso errazak eta erosoak izan daitezke guretzat, baina trampa bihur daitezke. Motibo horrengatik askotan eskolan guk nahiago ditugu olako azterketak badakizue erantzun motzak edo laburrak dazkatenak. Esateko gauza bat egia ala gezurra dan, adibidez, edo bestaldetik, imaginazazue, bi gehi bi, laudie, eta beste erantzunik ez dau. Orduan hortan beti nolabait asumatzen gara eta nolabait bezarkatzen dugu olako erantzun bat, ezta? Baina bizitza tamalez ez da hain erraza. No es más que un resfriado, un resfriado. Eta musika ikasteak hori une oro erakusten du. ¿Qué es esto? No lo entiendo. ¿Algo moderno? Gogoratzen az nik haurtzaroan, adibidez, pianoa ikasten nuenean, olako erantzunak jasotzen nituen askotan, ezta? Gaur egun 12 urteko ikasleek egiten dabezen gauzak, egiten saiatzen nintzen ni. Nire ikaslei gustatzen jakien doinuren bat edo musika, tresnarekin ateratzen saiatzen direnean, ni posten naz, harro nago, eta irakasle hontzat hori beti berri ona da, ezta? Gainera nolabait ikasleen gandik inketute berezi bat erakustegu. Baina garai horretan guztiz debekatuta zeon. Kaixo, Marmarti, zehazka kanta berria entzun nahi? Gorroto dut zehazka kanta. Eta 11-12 urtegaz, adibidez, pianoan doinuren bat ateratzen saiatzen nintzanean belarriz, itzerezko bronkak jasotzen dituen, eta beti esaten doztien, zelan dana hori ezin dela egin, gainera kaltegarria zala eta olako txorrakeriak. Esto de la tierra plana tiene mucha amiga. Eta bakarrikan hor partituran, hor zure sudurraren aurrian zenekana join bar zenuela, ezta? Baina hori gaur egun badakigu pedagogiaren aldetik guztiz okerra dela. Orduan beti horren kontra egin behar dugu, baina autokritika eginez bebai, batzutan guri gertaten jaku, ezta? Guk esaten dugu, baina eske hori ez dut ikasiko, total, adibidez teknikaren aldetik, ezta? Sarritan gertatzen dana. Aitzakiak. Lagun batek kontatu duzten behin zelan bajo irakasle baten gana junzala, eta tapina ikasi nahi zuela, esan zion ikasleak irakasleari eta berak errapastu zion, eske nik hori teknika horretan interesik ez dekot. Ez badeko zu interesik, orduan. Egunon musikari, zer duzu hor? Ez dakit. Desde luego estábamos obligados a hablar de los chakras. Azken finean, dogma horiek bi gehi bi berdin lau formula bezalakoak diez. Hau da, guretzat oso erosoa da, oso erraza eta ziurra izan daiteke, baina aitzakiak. Ez pentsatzeko aitzaki hutsa dira.
Lehen aipatu duten adibidez, nire lagunarena, basu jolea dena, horrek salatzen zuen zelan teknikaren aldetik adibidez irakasle batzuk oso garrantzi handia ez diotela jartzen, ezta? Aitzakiak! Guretzat oso garrantzitsua da, bai trikitizan, gitarran, baterian, pianoan, benetan teknika nolabait alde guztitatik fokatu behar dugu. Ze sekulan ez dakigu etorkizunak zer ekarriko digun errepertorioaren aldetik, adibidez, edo bestela gure musika egitekotan bebai, hau da, gitarran argita garbi dago, soloak adibidez, murriztuta ez ibiltzeko, ezta? Askotan hori aitzaki bada, betiko lez ikasteko edo ez ikasteko aitzaki bat, ezta? Batzuk esaten dabe, eske atzamar txikitsua ez da erabiltzen gitarran adibidez, holako gauzak inestezinak diez, ezta? Imagina ezazue, arrabita edo bibolin jole batek hori esaten. Ezinezkoa da, ezta? Edo piano jole batek hori esaten badizu. Nik eske atzamar hau ez erabiltzea erabaki dut. Eta olako gauzak, ezta? Baina gitarran tamalez batzutan entzuten dira, eta hori da beste batzuen gandik primatutako edo heredatutako zapaiak, ezta? Zapaiak, baina ez dira zure zapaiak. Zuk dana hori gainditu behar dituzu. Orduan, imagina zazue, hau txikitsua ez da erabiltzen, eske nik akordeak jartzekotan adibidez. Gusten? Ez dut erabiltzen. Gusten? Ez da erabiltzen. Bai, karo, eske horiek akorde arruntak didez, baina lehendabiziko posizioan bakarrik, adibidez do, eta beste akorde guztietan gertatzen da, baina do adibidez, do jartzeko era asko dauz, ulertzen? Eta guztietan txikitsua erabiltzen da. Orduan, zure zapaia hirugarren trastea bada, tresna zuretzat, hau izango da bakarrik. Ez, baina soleatzeko bez, adibidez nik gitarra jole asko ikusi ditut, hori, atzamar txikitsua erabiltzen ez da benek. Zeratikan izango da pentatonika bakarrikan, pentatonika eskala erabiltzen da belako, ondo da. Guretzat, gitarra ikasten dugunean hori lehendabiziko urratsa da soloak egiteko eta eskalak ikastekotan, ezta? Oso ondo dau. Eta beharrezkoak diez urte batzuk gainera. Osea, ikaslea nolabait ohitzeko eta belarrian entrenatzeko eta atzamarrak eta belarrian arteko lotura aurkitzeko pentatonikoa oso aproposa da. Baina ez da zapaia. Beste baten zapaia izango da, baina ez da zurea, hori aitzakia da. Zuk honegaz, egiten badezu bakarrikan, horrek esaten du agian bakarrikan posizio gutxi dakizkizula ikastearen prozesu baten zaudelako sartuta. Hau da, lehendabiziko urtetan zauz. Baina gerota sakonago jokatzen badezu, musikan posizio guztiak ikasiko dozuz, ezta? Eta hor be. Baina gainera hori pentatonika eskala bat da bakarrikan. Zuk heptatonika arrunt bat, hau da, eskala diatoniko normal bat do, re, mi, fa, sol, la, si, do egiten badozu. Edo zen posiziotan. Matematikoki, ja, atzamar guztiak erabiliko dozuz. Bestela ezinezkoa da. Orduan, horren kontra egin beti, eske tapina ez da erabiltzen. Zuk ez dezu erabiltzen. Zuk ez dezu erabiltzen. Eske pua ez da erabiltzen, eske atzamarrak ez dira erabiltzen. Bueno, hau musika tresna da, eta da musika egiteko tresna bat. Orduan, teknika ez badezu ikasten, zure musika edo zuk joko duzun musika oso txikia izango da bebai. Tuvo que aprenderlo todo desde cero. Esto es algo que no se puede enseñar apretando unas tuercas. Hace falta paciencia y repetición.
Beste itzaki bat askotan ekipoa da. Hau da, gitarra jole askok esaten dabe, ekipo gehiago eskuratu behar dut. Hori ez dut joko, ze pedal hau euki arte naiz hortan sartuko. Nik hori baneuka, badakizu, olako estudio bat etxean, edo olako ampli bategaz nik beho holan joko neke. Bueno, guztiok itxareten ari gara. Ordurarte esango duztazu Paco de Luziak, adibidez, inanako pedalik gabe, gitarra elektrikorik gabe, eta bakarrikan gitarrarik organikoena dena, gitarra flamenkarekin, ezta, itzelki jotzen zuen. Maizuki, inork baino hobeto, orduan zenolako ekipoa zekan hori lortzeko, ezta, bere ekipoa zan ordutegia. Paco de Lucía, txikitan, Francisco Sánchez deitzen zan, eta Algeciras zen bizi zan, eta auzokideek bakarrikan gauza batengatik ezagutzen zuten. Ekipoagatik ez, pedalengatik bez, orduengatik. Ze ordu pila bat ematen zituen jotzen bere gelan, eta justo bere gela pisu bajo baten bizi zian, eta bere gelako lehioa irekita zeon askotan zebadakizue, hor Andaluzian kristolako berua egiteuta, eta orduan kanpotikan entzuten zan, ezta? Paco de Luziak ikastekotan lehioa zekan bakarrik. Zapairik ez. Ugaritan pedagogia bera aitzaki bihurtzen da. Hau da, pedagogia aitzaki moduan erabiltzen badegu esateko ez barkatu, baina pedagogian hori ez da kontemplatzen. Edo lako aitzakiak badarabilguz, horrek esan nahi du, edo pedagogian ez degula sinesten, edo pedagogia txarra dakagu. Behin betiko osatuko ditut nik zure ikasketak, eta hemendik utxira hartuko nauzu, maixotzat. Oso gertzaude. Esate baterako ikasle batzuk adibide franko ekarri duzti ez, adibidez beitu honek zer dinon, ezta? Eta agertzen da tipo bat. Ni baina zure aita. Ez jauzi trampan, fletxitak adibidez ez die baliogarriak, adibidez fletxitak badakizuz ez dizen, ezta? Gezitxo horiek askotan pedagogok eta irakasleok erabiltzen ditugunak erritmoak nolabait espresatzeko errazki, era zuzen batez, bakarrik, ezta? Eta adibidez solfeoa ez badakizu, eskuratuko dozu erritmo hori, adibidez universala tan, ta, tan, ta, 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 tan, ta, tan. Nik jartzen badet tan, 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 zuk etxean egingo zua, bai, egia da tan, ta, tan, ezta? Unean hartuko dozu edo gogoratuko dozu erritmo hori, edo patroi hori, edo lako gauzak. Hau, noski, ez da bide bakarra, eta askotan erabiltzen da helburu pedagogikoengatik. Bienvenidos al siglo XXI. Pedagogia modernoan zer gertatzen da, guk badakigu zenbat eta baliabide gehiago hainbat eta hobeto. Hau da, fletxitak gaur eta bihar kolore batzuk izan daitezke, eta biharramon agian musikorama badarabelgu, dana oso ondo egongo da eta dana ongi datorkigu musika irakasteko. Jatorria, prozesua eta helburuan zehar dauzen gauza guztiak hartu behar duguz orokorrean ikusita beti ikasleen aldetik jokatzeko. Ez gure aldetik, ikasleen aldetik. Eta fletxitak edo koloreak edo olako baliabideak horrek erakusten du irakaslearen flexibilitatea eta bere buruaren aniztasuna. Musika modernoan askotan entzun dugu, musika modernarekin hasi baino lehen musika klasikoa ikasin behar dut. Nere semeak gitarra klasikoa ikasin behar du eta gero gitarra modernoa eta olako sinizkeri asko dauz, ezta? Olako gauzak azken finean aitzakiak diez. Aitzakiak! Notazioaren aldetik nabaritzen da, gaur egun adibidez, badauz aurreritzi asko oraindik, Espainialdean batipat notazio modernoarekin. Aitzakiak! Esate baterako,
Senakiz eta beste konpositore garaikidek asmatutako notazioak guztiz baztertuta dauz musika klasikoan eta edo, baina ez dauz hoiek bakarrik gitarra munduan, guk badakigu adibidez tablatura eta zifradoa betidanik ikasi duguz, ezta? Nik 15 urtegaz tablatura eta zifradoa derrigorrez ikasi neban, eta nire irakaslea gitarra elektrikoan Dani Perez izan zen, gaur egun Bartzelonako Smuken musikari ezinbestekoa eta garrantzitsuenetako bat dena, ezta? Bera ez zegoen ukertuta, oso irakasle ona izan zen, eta oso eruitzapen onak dekotez, eta benetan eskertzen diot hori adibidez, tablatura eta zifradoa irakastea, ezta? Gaur egun normalean erabiltzen ditugunak. Gerontofobia, homofobia, transfobia, machismo ala arrazakeria bezalakoa da. Hau da, beste fascismo mota bat, baina jende nagusiaren aurka. Hace un tiempo de perros. Pertsona batzuk, Mark Knopfler, Tina Turner, Benito Lertxundi, Billy Sheehan, Iron Maiden, Joe Satriani, Lorena McKennitt, Patti Smith, Chick Corea ala Bruce Springsteen aipatzen ditugunean, beti erantzuten dabe, baina hoiek zaharrak dira. Bai, eta zu oso listua. Izan beti zurekin, barne indarra. Nik nire titerekin kriston harremana izan nuen, eta beraren gandik asko ikasi nuen, haurtzaroan eta gaztetan. Asko! Stevie Wonderri buruz esatetik, baina beltza da. Pasa gara, baina zenbat urte dekoz esatera. Aurreritzi honen jatorriak oso argi dauz. Bakoitzaren inseguritatea bestearen esperientziaren aurre, eta empatia arazo handi bat. Beste munduko arazo guztiekin gertatzen dan bezala. Que va a acabar con mucha gente, por supuesto, no más que cualquier otro virus. Estiloa B askotan aitzaki bihurtzen da. Son folk pop, otras folk rock, otras folk, otras punk. Eske hori ez da hain punk, eske hau ez da hain jazz, edo hain jazzeroa, eske hau ez da hain heavy, eske niretzat bluseroa dena hau da, eta hori ez da hori bezain bluseroa. Solo tengo que darle al botón azul. Vamos a verlo. Le doy al botón azul y ahora va a salir, ¿lo veis? Un chorrito que con una puntería increíble, justo va a limpiarnos todo lo que haga falta. Orain dela gutxi, irakurri neban, interneten, YouTubeen izan zen, Pat Metheny, askotan aipatzen dugun gitarra jole zoragarri bat, kritika pila bat egon zien, esanez, hori etzala jazzeroa. Pat Metheny bera etzala musikari jazzeroa, Pat Metheny da, hori azteko, ezta? Kristolako gitarra jolea da eta kristolako musikaria, ezta? Eta agian igual zuke uste duzun marko horretan sartzeko asmorik ez deko. Gertatzen zana, argita garbi, zan kritikari hoiek ezagutzen zuten jazza, jazz mota bat zan bakarrik. Ez ikasteko aitzaki franko aurkitu zituzten, baina Pat Methenyk ez, Pat Methenyk pila bat ikasi du bizitzan zehar, eta pila bat ikasten du eta irakasten du bebai. Tamalgarriena da hori, askotan berriz zapaia, ezta? Zure zapaia kritika bihurtzen da, ezta? Eta hori ezin dugu toleratu. Honegaz bukatzeko, artearen munduan estiloa aitzaki bihurtzen denean, benetan hori absurdorik haundiena da. Con un chisto y tamboril ya podemos llamar folk. O un grupo heavy, también es el folk del futuro, ¿no? Egun, sarritan entzuten dugun aitzaki bat, dan asmatuta dagoela da. Aitzakiak! Hori pentsatzen badezu benetan, horrek esan nahi du agian,
zuk musika kopuru erraldoitzat hartzen duzun guzti hori ez dezula ondo ulertu eta profitatu. Nik munduan zehar dagoen herri musikari esker, ideia oker hori baztertzen ikasi nuen. Europan ikasi ez ditugun musikaltasun eta aukera pila bat dauz. Dana asmatuta dagoela esateko. Horrek erakusten du nolabait gure perspektiba guk uste dugun baino laburragoa dela. Ulertu alduzue? Argi dago. Sorteo. Zenbat eta musika erabilera gehiago, hainbat eta aukera gehiago duzuz. Eurozentrismoa kasu hontan aitzaki bada. Zelan esan dezakezu dan asmatuta dagoela zuk bakarrikan modo batzuk entzun badituzu edo ezagutzen badituzu edo praktika badituzu. Beste munduko musikari askok egunero beste sonoritate pila bat erabiltzen dabez. Askotan guk txarto interpretatzen duguzenak, txarto baleude bezala interpretatzen ditugunak. Kultura ezberdinak ezagutuz, sormena errepetitiboa edo originaltasuna ez bilatzeko aitzakia ergelkeri bihurtzena. Dana asmatuta dago zuretzat, ze agian igual musika gutxi entzun duzu. Ez, eske nik pila bat entzuten dut, denetarik entzuten dut, musika guztia entzun dut nire bizitzan. Mundu guztiak izaten dizkie gero betetzen ez diren handinariak. Baina hortarako dekogu autokritika. Narzisista hutsa bazara adibidez ez zara konturatuko. Edo bestela nolabait jokatuko duzu zure burua genio baten moduan esanez, eske nik sormenaren DJ bat naiz. Plagioak edo olako gauzak badabiltzazu, hori izango da nolabait baliabide gutxi dekozulako. Eta baliabide gutxi dekozuz, gutxi ikasi dezulako. Musikari orok beti ikasten saiatzen gara, egunero, ez bakarrikan musika tresnarekin. Hau da, askotan irakurriz, edo gauzak ikusiz, edo dokumentalak edo pelikulak ikusiz, edo kontzertuak ikusiz, edo batipat ikasleen gandik eta ikasleek dazkaten arazoen gatik konturatzen zara, hau niri gertatzen zitzaidan, badakit zelan lagundu. Eta zentzu horretan adibidez gitarra munduan, lick famatuak dekoguz, ezta? Hau da, beste gitarra jole batzuk egindako edo sortutako esaldi musikalak hartzen badozuz, eta zureak izango balira bezala. Erabiltzen badozu zure musikan, zure solotan, edo zure kantatan, edo hori da gure bidea, ezta? Ba ez. Esaldi musikalak ikastea oso ondo dau, teknika bezala, teknika moduan musika klasikoan estudioak dazkate hortarako. Hau da, melodia batzuk diez, oso ondo pentsata, helburu fijo batzuk lantzeko, ezta? Baina zuk ez dezu burmuilerren estudio bat hartzen eta zure sinadura jartzen dezu esanez zurea dela. Eta bai Pat Methenerekin gertatu dana hori da, ezta? Askotan likak baino besterik ikasi ez da benek, hori bilatzekotan ez da bez aurkitzen Pat Metheneren musikan, orduan salatzen dabe hori ez da jazz. Edo heavy metalen adibidez, Leprous taldearekin gertatutakoa. Metal klasikoko likik ez dazkatelez, zale batzuk ez dute metaltzat hartzen. Plagioa, edo besteen esaldiak zureak izango balira bezala erabiltzea defendatzen da benek,
Azken finean, euren zapaiak, euren aitzakiak erabiltzen ari dira, baina ez dira zureak. Bueno, dana hori aitzakia da, hori ondo badabiltzu, perfecto, ezta? Baina kontu zorregaz, ze benetan originaltasuna beti bilatu inbar da, utopia bada, berdin du. Bakea be, utopia da eta benetan burrokatu inbar dugu bakearen aldetik. Hau da, gaur egun badakigu gerra eta gozea hor dauzela, baina izateagatik arrazoirik ez dakate. Ongi, aleginduko naiz. Ez, alegindu ez, ekin. Ala ez ekin, baina ez alegindu. Ez dauz bakarrikan 7 modo famatu horiek, hau da joniko, doriko, frigio, lidio, mixolidio, eolio eta lokreo. Badekozuz, eskala harmonikoarekin osatzen dizen 7 modoak, edo eskala melodikoaren egiten dizen 7 modoak, eta askoz gehiago benetan. Orduan kontua da, beti zure jakinduriaren zapaia aitzaki errazki bihur daiteke. Orduan horren kontra egin behar dugu musikari guztiok munduan. Eta horregatikan nik gonbidatzen dutzuet beti ikastera. Ikastea ez da bakarrikan kanta bat buruz jakitea, edo beste pertsona bat kopiatzea, edo beste baten soloak buruz ikastea eta gero kanta guztietan sartzea. Ikastea benetan askatasun musikal bat lortzea da, edo helburu moduan hori erabiltzea, ezta? Azken finean artearen jatorria eta gogu sakratu hori barne dago kontzeptu honetan, ezta? Artearen bitartez zure burua deskubritzen duzu, zure burua ikasten duzu, eta zure burua ulertzen duzu. Esandako guztiarekin gehienetan gertatzen zaiguna da gure egoak erosten dituen aitzakiak musikaren gainean edo beste arlo batzuen gainean ipintzen dugula. Dogmak, formula erosoak, pedagogia zagarra, eragin txarrak, ekipo materiala, errepertorio simplista, anti-intelektualismoa, narzisismoa, dana besteek asmatuta dagoela eta bestengandik hartutako zapai basuak. Dana hori gu bihurtzen da. Eta gu hori bihurtzen gara. Japonian badago esamolde bat. Fujisan karaua, Fujisan wa miemasen. Fuji menditik ezin da Fuji mendia ikusi.